Ekainaren bosgarren egunean, ingurumenaren nazioarteko egun honetan, Bilbon, eguraldi eguzkitzuak agintzen dau, eta tarte honetan, asteon, alderdi politikoak az, berbals gabilz, atzo, Euskadiko Alderdi Popularreko Laura Garridoren txandea izan zan, eta gaur, orain, Errepublikak koalizinoko hautagaia, EH Bilduko ordezkaria dan, Fernando Barrena, alkarrizketatuko dugu. Fernando, egunon. Bai, egunon. Zelan zabilz? Oso ongi, bai, kanpaina aurrera eramaten eta ja azkeneko txampan. Atzo, telebistako debatean ikusi zintzugun, gaur irratian eta beste hitzordu batzutan segurutik egongo zara. CIS inkesta etxeak emondako datuen arauera, orain Errepublikak koalizinoak, botuen 104,1, 103,9 eta 104,1 tarte horretan mugiduko litzateke, hori lortuko leuke, Eurolegebiltzarrean legebiltzarkide bi lortuko leuke, zuek aurreikusitako da? Bueno, gure aspirazioa da, eta uste dugu lortuko dugula, orain dela bost urteko emaitza errepikatzea, hori da orain Errepublika koalizioarentzat hiru eurodiputatu edukitzea. Uste dugu kide gehienok daukagun momentu politikoan gorako momentu batean gaudela, ez? Azkunde momentu batean. Eta beraz, bueno, baikorra gera, ez? Euskal Herriari dagokionez, nahiko nabarmena da, gero eta gehiago direla Euskal Herria Bildurengan konfidantza jartzen duten herritarrak eta horrek itxaropena ematen digu. Euskal Herria estatu izateko aukerak Europa Federal baten inguruan biltzen dirala dinozu gaur berriak argitaratzen dauen alkarrizketa baten. Epe ertainean Europa Federal hori sortzeko zirrikiturik ikusten duzu? Bueno, oso galdera ona da. Nik uste dut datozen bost urte hauetan hori ere egongo dela jokoan oso modu nabarmenean, ez? Azken finean Europan joera desberdinak daudelako Europar proiektuari begira, baita elite politikoen artean ere, hau ez da ezker edo eskuineko kontu bat, diferentzia handiak daude, eta badira batzuk hori nahi dutenak, ez? Europa Federal baterantz urratsak eman, Europa politikoa nolabait burutu eta integrazio prozesua azkeneraino eraman, baina badira beste indar batzuk, atzerakoiak, ultraeskuineko indarrak, hori ez dutenak nahi, ez dutenak Europarengan sinisten, eta Europar proiektua bazter utzi egin nahi dutenak estatu tradizionalen botereen mesedetan, ez? Hori ere jokoan egongo da, oso modu nabarmenean, eta hitz egiten denean askotan ultraeskuinaren gorakadaren arrisku hortaz, asko hitz egiten da horrek ekar dezakeen kalte sozialaz, baino hau ere importantea da. Ultraeskuina ez da bakarrik mehatxu bat klase herritarrentzat edo herrien europarentzako, baizik eta europaren beraren proiektuaren etorkizunerako ere bai. Sekulako txolopotea sortu zan biriatun nekazarien protesten bai. Ondorioz, gai honetaz dinozu nekazaritza politika bateratua edo PAK izenez ezagutzen dana, hori politika mota hori errepasatuz gero, laguntzak produkzio intensibura eta elikagaien industriara bideratuta dagozala nabarmen, eta diru laguntzen 180 sektorearen 120ra bideratzen dirala. Egoera honi urtenbidea emoteko, Euskal Herria Bilduk zer proposatzen dau? Bueno, lehenik eta behin, nik uste dut, hasierako planteamendu izan beharko luke lehenengo sektore estrategikotzat hartzea, ez? Eta horren araberako erabakiak hartzea, bai Europa mailan, baita estatuetan ere, baina Europar politika eta ari garela, nahiko agerian gelditzen da sektorearen estrategikotasuna ez dutela kontutan hartzen Europar instituzioek. Adibide bezala, nabarmenena PAKa daukagu, ez? Non, agronegozioa lehenetsi egiten den esplotazio intensiboak eta horrekin batera badago subsidiazio linea bat, ez? Esplotazio txikiek biziraun ahal izateko, ez? Eta hori triste, xamarra dela, sektorean dagoen sensazioa da, esplotazioiek betiko baserriak, azkenean agortze batera kondenatuta daudela. Eta hori aldatu beharra dago. Atzo komentatzen genuen telebistako eztabaidan, ez? Lehenengo sektorean ez da edozein gauza ekoizten, ez dituzte egiten mailak edo mikrofonoak, ez? Importanteak badira ere. Egiten dituzte gauza batzuk guztiz derrigorrezkoak direnak gure bizi iraupenerako. Eta beraz, egon beharko luke planteamendu publiko instituzional oso bat sektore hori babesteko garai berriek dakartzaten erronken aurrean, ez? Dela digitalizazioa
edo dela trantsizio ekologikoa, non lehenengo sektoreak paper garrantzitsu eta protagonista izan behar duen. Atzo bertan, PP-ko Laura Garrido entrevistetan gendun, eta Garrido Andreak esaten euskun, Next Generation funtsen gestinoa kudeak eta hori oso eskasa izan dela, eta enpresa asko horrek jaso barik be geratu dirala. Eretzi berekoa zara? Bueno, nik uste dut kritikoak izateko arrazoiak badaudela, ez? Parlamentuan eta komisioan markatu egin ziren irizpide batzuk, funtsa hoien sarbiderako eta zer erabilpen izan zezaketen egero. Nire ustez errepaso bat ematen badiegu saritu diren, ez? Edo hobesan da ba lehenetsi diren proiektuei ikusiko dugu ez direla irizpide hoiek betetzen, esate baterako adibidez funtsa hoiek erabili egiten ari dira abiadura handiko trenaren zera obretarako, zereginetarako, ez? Badanean 30 urte orain dela 30 urte hasi ziren lan batzuk eta Next Generation funtsak dira orain dela 3 urtekoak. Nik uste dut hori onartezina dela. Eta gero orokorrean bai, nik uste dut irakurketa azkar batean esan daitekeela IBEX 35eko enpresek onura handiak atera dituztela hortik ikusten diodan onura bakarra da behintzat enpleguaren parte bat babestu egin dela, baina nik uste dut esfortzu handiagoa egin behar zela funtsa horiek iristeko adibidez pandemia garaian eguneroko euren negozio txikiaren pertsiana altxatzen zailtasun ikaragarriak izan zituzten aktibitate produktibo entzako, ez? Eta hori, esango nuke, ez dela horrela gertatu. Hala ere, Next Generation funtsen inguruan ari gara gauza bat komentatzen, eta nik uste dut importanteagoa dena etorkizunari begira. Eta da, Next Generation funtsen parte bat, ez zirela a fondo perdido, baizik eta maileguak zirela, oso korritu edo interes txikietan emandakoak, baina 26tik aurrera bueltatzen hasi egin beharko direnak. Diru kapital nagusi horiek bueltatu egin beharko da, ez? Eta gure beldurra da hori eta beste faktore batzuei gehituta, izan daitekela hain zuzen murrizketa sozial berrien aitzakia, ez? Eta nik uste dut horren aurrean oso erne egon behar dugula, oraindik ere gogoan daukagulako 2008ko zor krisiak eragin zuen sarraski soziala, ez. Makina herramientako biurtekoa dabil hortxe bertan amentik kilometro gitxira astelenetik ospatzen, Barakaldoko Beken, 29 herrialdetako 1500 enpresa baino gehiago, horren artean Euskal Herriko enpresa eta kooperatiba ugari, esanaz, Txinagaz lehiatzeko ezinbestekoa dela gaur egun, Europako produktuak babesteko arantzelak edo mugazargak jartea. EH Bilduk mugazergen eta arantzelen inguruan ze eretzi dauka? Bueno, kasu honetan nik uste dut arrazoi handiz planteatzen ari direla horrelako gauzak, ez? Europak bilatu behar dituela formulak bere ekoizpen propioa eta Europar soberaniaren kontzeptu horren baitan bere burua babesteko bilatu behar ditu esaten duen bezala tresna egokiak, ez? Ezin dugu planteamendu protekzionista huts batean erori, baina autobabesa derrigorrezkoa. Eta gainera, hitz egiten ari baldin bagara guztiz estrategikoa den sektore ekonomiko batetaz, ez? Industria, non erronka handiak dauden industria berderantz urratsak ematearen aldetik, eta non Europar instituzioetatik babes handiagoa egon beharko luke zera, prozesu horretan, ez? Transizioeko sozial hortan, denok aldatu beharko ditugu gure bizitzaren parte batzuk. Ohitura txikiak badira ere, mobilitatea, zaborrak direla, kontsumo ohiturak direla, eta sektore produktiboek ere egin behar dute bere lana, kasu honetan industria berdea edukitzea, eta zurketak izango ez dituena 2040-an, 50-an, helburua delako. Bruselak urte hasieran onartutako migrazio politika barriari buruz, itun barri horri buruz luze eta zabal berba egin dugu irratzaio honetan hainbat protagonistagaz, oso kontserbadorea dala, begitan zeinakea ditu askori eta askori, Xabier Ayerdiren berbak gogora ekarri genkez, orain dela gitxi amentxe euki genduana. Atzo Alderdi Popularreko Laura Garrido esaten euskun, imigrazioa bai, baina imigrazio ordenatua eta legala. Honetaz egogo eta egiten dozu? Neko respetuosoz, baina irutzen zaizkit atzo erantzun nuen, ez? Alderdi Popularreko kide baten ahotan iritzi berdina, irutzen zaizkit neko iritzi hipokritak direla, ez? Denok nahi dugu migrazioa izatea ordenatua eta legala.
Baina ordenatu eta legala izatea ez dago datorren migrari edo refusiaturen eskura, baizik eta guk bai gaineratuko ditugu baldintzen eskuan, ez? Esate baterako. Pasaden urtean egon ginen Melillako egoera ezagutzen, Europako kanpo muga bezala, ez? Eta hori ematen diren esian jauziak eta egoera ikaragarri hori, ez? Horrere izten den jende guztiak eskubidea dauka asilo eskaera bat eta Europar Batasunean sartzeko eskaera formal bat egiteko. Ez dauka modurik. Zeren hurbilen dagoen Marrokoko herrian adibidez, Nadorren, ez dago Espainiaren kontsulatu bat nora pertsonak joan daitezken eta esan, haizu, Europar Batasunean sartu nahi dut, zer egin behar dut, asilo eskatu behar dut, hori ez da existitzen. Eta egungo araudiek asilo eta migrazio paktuak besteak beste behartzen ditu migrariak modu irregularrez sartzea eta kontutan izan behar dugu pertsona hauek ez datozela oporrak egitera. Ieska datoz, gerrak, goseteak eta duintasunez bizitzeko ez dagoen lekutatik. Beraz, hitz egiterakoan regulartasunaz eta legaltasunaz inork ez luke horren kontra hitz egingo, baina gure esku dago pertsona hoiei egitea harrera bat legala eta regularra. Gerrak eta gudak aitatzen zabiz eta Afrika albo batera itxi eta Europan zentrauko gara. Frantziak eta Alemaniak begionez ikusten dabelako Ukrainarrei emondako armak errusiarrak Errusian erasotzeko erabiltea. Etxe zuriak, Ameriketako Estatu Batuek be argi berdea emondeutze neurri oneri, eta NATOko idazkari nagusiak bere aldekotasuna erakutsi dau. Moskuk esan dau horrek NATOren kontrako gerra zuzena piztu leikela. EH Bilduk zer etxi dauka honetaz? Ba, guk hasieratik gaitzetsi egin dugu Ukrainiaren errusiar okupazioa, nazioarteko legalitatearen guztiz kontrakoa da eta ez dugu inondik ere onartzen legalitatea gora bera, printzipio bat denik besterik gabe onartzea herri batek eskubidea daukala beste bat okupatzeko. Hori historikoki salatu egin dugu gertatu den leku guztietan, bai Palestinan, bai mendebaldeko Saharan eta baita Ukrainian ere bai, ez? Behin hori esan da nere ustez eta dagoeneko, bueno, hasieratik esan genuen gauza bat betetzen ari da eta aste honetan bertan Borrell goi ordezkariak, Europaren goi ordezkariak esan du, ez? Momentua iritsi dela irtenbide diplomatikoak sustatzeko. Nik uste dut gerra honetan arma gehiago bidaliz incluso eta are gutxiago planteatzen den, ez? Tropak zuzenean Macronek adibidez proposatu egin du Europar tropak bidaltzea Ukrainara edota baimena ematen Ukrainara doazen Europar armak Errusiar lurraldean erabili daitezen ez dela aurrerapenik lortuko eta aldiz sartuko garela Europa konfrontazio beliko batean parte bat izango den gerra arrisku handi batean. Ematen du von der Leyenek orain hilabete bat esaten zuenean Europak gerra baterako prestatu behar duela bere burua, segurazki besteak beste hau baziukala buruan eta horri edozein modutan ebitatu behar den arrisku ikaragarria da. Ez dezaguna ahaztu eskema hortan eta eskalada beliko batean enbido baldin bagoaz iritsi daitekeela oso modu errazean arma atomikoen momentua, eta hori edozein modutan bada ere ebitatu behar dugu. Pedro Sánchezek Emmanuel Macronen eta Alemaniako kantzilerraren bide beretik joko dauela uste dozu? Horrein arte, bemintzat, entzun dioguna Espainiari izan da armak bidaltzearen aldekoa dela, eta bidali ditu, baino ez dagoela prest onartzeko arma horiek, Errusiar lurraldean erabiliak izan litekenik, ez? Eta bigarren partearekin oso ados nago, baina lehengoarekin ez, nik uste dute armak bidaltzea gatazka bat, gerra bat elikatzeko, ez dela inondik ere irten bidea. Ez dakit gerra hon noiz bukatuko den, hasieran pentsatzen zen motza izango dela, bi urte luzetxo ja daramatza, baina edozein momentutan bukatzen dela, hilabete batzuk, urte bete, ez dakigu noiz, seguru naiz, atzera begiratuko dugula eta konturatuko garela, gerra hori bukaerara eraman duela akordio diplomatiko bat nazioarteko erakundeek sustatua eta ez inondik ere hainbeste bizitza bidean utzi duen gerra bat. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistakoak euki genduzan, orain dela egun batzuk hemen, esanaz, Domekan, eskerrak edo eskumak irabazita Europako Batasunaren programea ez dala aldatuko eta eurek abstentzioa eskatzen dabela.
zer esango zeuzkie? Bueno, bitxia da asmo eraldatzaileak dauzkan erakunde politiko batek esatea gauza bat eginda ez dela ezer aldatuko, ez? Nik uste dut horrek ez duela oinarri seriorik eta errealik. Nik uste dut gauzak aldatu daitezkela. Euskal Herria Bilduk frogatu du azkeneko 10, 15, 20 urteotan gauzak aldatu daitezkela. Ni Nafarra naiz. Nafarroan orain dela bi legealdi lortu genuen eskuin muturreko eskuin bat gobernutik kentzea eta hirugarren legealdian gaude ez dagoela edo incluso ba ildorretan sortu egin ditugu posible egin ditugu beste aliantza politiko batzuk Iruñan ba Iruña bezalako hiri batean alkatea ezkerrekoa eta bertzalea izatea posibilitatu dutenak beraz funtsean horren oinarrian dagoen ustearen oso kontrakoa naiz. Nik uste dute gauzak aldatu daitezkela, Gorka Urbizuk bere kanta batean esaten duen bezala, gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, eta horrek esan nahi du gauzak aldatu daitezkela. Eta nork bere bozkaren bidez, gauza handiak egin ditzazke baita egande honetan ere. Arnaldo Otegi asteon bertan esan dau, Europako leian Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk ez dabela zertan arerio politiko jokatu. Arerio politiko lez ez dabela zertan lehiatu. Urrengo baten koalizio berean joateko ideia be plazaratu dau Arnaldo Otegik. Mezu horren atzean ze ideia dago? Bueno, dagoen ideia da, ez dakit noizbait gauzatzeko aukera izango dugun, ojala baietz, horrek asko esan nahiko luke herri honen egoeraz, bada, ba, bueno, Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Ezker Soberanistak proiektu desberdinak ordezkatzen ditugula, bai herri proiektuari dagokionez, eta baita ere eredu sozialari dagokionez, ez? Baino, eta beraz, borroka ideologiko hori, hemen Euskal Herrian egin behar da, eta herritarrek erabaki dezatela zer nahi duten, ze eredu jotzen duten hobekien Euskal Herriaren etorkizunerako, ez? Baino bai, Euskal Herria zentzu horretan herri normalizatu bat ez den neurrian, gaur-gaurkoz ez da estatu europar bat, oso gure herriaren onurarako izango litzateke nire ustez, aman komunean herri bezala dauzkagun interesak elkarrekin defendatu alizatea bai Madrilen zein Bruselan, Euskal Herritik kanpora. Niko goan dut, 19ko legealdia hasi izanean eta bai Izaskun Bilbao zein neu aukeratuak izan ginenean, nik esan niola Izaskuni, lehenengo gozetako bat izan zen, aizu begira, ni ez nago hemen, zurekin lehiatzeko, hemen herri baten ordezkaria gara, eta uste dut sinergiak aprobetsatu behar ditugula bion artean Euskal Herriarentzako onurak dakartzaten gauzak babesteko eta lortzeko. Eta horrela aritu gara han Europar Parlamentuan, bueno, nik uste dut, nik ez daukat kesurik, evidentemente Izaskunek eta PNV-ek egindako gauza askorekin ez nago ados, bera nik egindakoekin ez ados egongo ez den bezala, baina saiatu egin gara interes amankomunak, herri interesak jokoan ikusi ditugunean, bueno, ba, elkarrekin jokatzen. Eta hori da filosofia nire ustez, gaur-gaurkoz mantendu beharko genukena. Posible ez bada, ba, zer egingo diogu, baina momentu batean nik uste dut helburua hori izan beharko lukela. Meslaria deitu? Bueno, ba, agian. Baina nik uste dut hori dela printzipioz ez dakit aurrera eman beharko genuken enfokea. Lau egun baino ez, domekarako, bagilaren 9-rako, ekainaren 9-rako, milaka eta milaka pertsona jongo dira, ego Euskal Herri osoan botoa emotera. Gaur egun, botoa emoteko eskubidea dabe, 18 urtetik gorako gazteek. 16 eta 17 urte dabenek, bozkatzeko eskubidea euki beharko leukiela uste dozu? Ba, hoize bera, galdetu zidaten aurrekoan errati baten, esan nuen baietz, eta gero Twitterren ikusi dut izugarrizko purrusta da bota didatela, beste batzuk arrazoia eman didate, ez? Baina kurioso da, jendeak nola jartzen dan urduri gazteek egiten alduten edo ezin dutenarekin, ez? Nik uste dut ez dela inbesterako. Baina arrazoi batzuk badaude pentsatzeko baietz. Defendatzen baldin badugu, adin penala 16 urte izan behar direla, defendatzen baldin badugu, pertsona gazte bat gai izan daitekela 16 urterekin kotxe bat gidatzeko, planteatzen ari den bezala, zergatik ez, joko politikoan bere borondatea bozka baten bidez nabarmen usteko 16 urtera bozkatzeko eskubidea dina jaitsi, ez?
esaten dute, ba, 16 urterekin ez zara erabat heldua. Ez da, 18-rekin seguraski ez, eta denok begiratzen dugu atzera, eta seguraski 20 urterekin hartutako erabaki batzuk ikusten dugu ez direla oso helduak, eta damutu egiten gara, eta jo, ba, jakingo ba nura indaki dana, baina hori esperientziaz joaten da hartzen bizitzan, ez? Eta nik uste dut, azken finean horren atzean dagoela gizarte bat gazteekin exigente egia dana edo agian esango nuke gauza gehiegi eskatzen diegula gazteei eta azkarregi eta gero ez dizkiegula baliabideak eskaintzen heldutasun hori garatzeko, ez? Ta nik uste dut hori dagoela bozkatzeko adina 16 urtera jeistearen planteamenduaren atzean. Ba, goizeko 9etarako 5 minutu baino sakuz geratzen aurreko hautagaiei esan deutzegun moduan, sorterik onena Domekarako eta Fernando Barren eskerrik asko gaur Bizkaia Irratian egotearren. Eskerrik asko zuei, plazerra izan da. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia